Kaixo, ni Aitor Arrieta naiz, 19 urte azket, eta Iraurgi ikastetxean Azpeitin ikasi nuen batxiller teknologikoa. Ni batxillera bukan nunin zalantza askonaken zein berdun, da orduan nazken beste tipoko gai batzu ezela aukerauta, eta kontura nintzen denula nahi ikasi bakarrikin, ze ez ziten gustatzen 4 urte ikasi bakarrikin da gero nola atako nintzen, nahi nuen esperientzi gehiagin atatzea, ja, unibertsitatetik. Orduan ezin nuen ingenieritza hau zala perfektua hori iteko, ikasi eskolan eta bitartien formatzen jun lanien zeuri guztia zaituen gai baten. Ni mehatxuko ingenieritzako biharren urtin nago, eta hemen Juaristin oain egin naiz lanin, adibidez bertan dagoen fresaorako CNCO programa egiten, eta gero baita ere klientik eta etortzen nien da makinatan verifikazioak eta mekanizauko probak eta inberdienin, neu juten naiz klientik ineon, papeletan apuntau behaina ebena, erakutsi proba egin behain aurrin, eta hori gana. Ingenieritza bukautakun nire helburue da puesto honetan segitzie, baina azkenin nahi oain erakusten nahizaten tutorien lana egiten bukatzea. Ni oain egiten nahi nahizena aparte, gero bukako nuke egiten, klientiek esan ze pieza nahi dunin, enpresa horrek ze helburuaken ze pieza egiteko, eta ze presupuesto, eta behaientzako makina bat proposau.